Bueno, ikastaro hau nondik dator eta ze galderaren bueltan edo ze kezkaren bueltan otutzen zaigu hau antolatzea. Gure eguneroko bizitza, jaikitzen garenetik oheratzen garen arte, bestekiko bizikidetzan edo bizikidetza ezean gertatzen da, ezta? Bueno, nolabait espazio berak partekatzen ditugu, hemen inguruan bertan bizi garenok, espazio fisikoak eta jakina baita ere virtualak, ezta? Eta hor, batzutan ukitzen gara, beste batzutan unkitzen gara, beste batzutan ez dugu elkar ikusten, beste batzutan nahastu, beste batzutan ezagutu, beste batzutan haserretu, beste batzuetan nolabait talkak eta gatazkak ere sortzen dira, eta sarritan talka eta gatazka horiek egia da baita ere ezkutatu egiten direla, existituko edo gertatu ezpalira bezala. Nolabait, hizkuntza, genero, klase sozial eta jatorriaren arteko harremanetan josten da gure bizikidetza, eta ez hortan bakarrik, bai? Pentsatu beste nolabait esango dugu identitatearen beste ezaugarri gehiagorekin ere egin dezakegula hor jokua, nahiaina, kasi, ez, luzatu litekena, eta gaur egun oraindik ere hori luzatzen da. Eta batzuetan korapilatu egiten gara, eta beste batzuetan askatu. Harreman horien nolakotasunak esaten digu zerbait geure buruaz, norbenaren buruaz, eta kolektiboki ere, edo taldeetan konpartitzen dugun biziaren nolakotasunaz ere esaten digu zerbait, ezta? Azken finean, herria egiteko geure moduez hitz egiten digulako, geure ezinez eta geure indarguneez. Bueno, galdera asko ditugu eta galdera asko jartzen zaizkigu begien aurrean egunero. Galdera batekin eta galdera hark beste badakar, ezta? Hizkuntza eta kultura asko bizi ditugu. Nola kudeatuko dugu aniztasun hori euskararen normalizazioan lagungarri izan dadin? Euskal hiztunok zer dugu eskaintzeko beste hizkuntza ez hegemonietateko hiztunei? Zer da klasea gaur egun? Zertan eta zertara aldatu da klasearen kontzeptu klasikoa guregan, geuregan, gu zer gara? Zenbat aurpegi ditu prekaritateak? Zenbat azal kolore? Ze jatorri? Ze genero? Autoenplegua eta ekintzailetza ala autoesplotazioa? Hizkuntza, generoa, klasea, jatorria, non, noiz eta nola gurtzatzen dira, geure baitan, geure gorputzean eta gorputz sozialean, non gertatzen dira menperakuntzak, non indartzen dira, eta non eta nola ahaldundu gaitezke hiztun gisa, emakume gisa, langile gisa, migrante gisa, herritar gisa, hiritar gisa. Borroka horien aliantza beharrezko da, ez da, nola egin liteke? Eta azkenik, galdera potolo bat, nola egingo dugu jendarte justuago eta berdinzaleago bat eraikitzeko eguneroko gure jardunetik. Bueno, hortik abiatuta, euskara genera, jatorria eta klasea gurutzatzen diren lekua. Gurutzaketak erreferentzi zuzena egiten dio feminismoaren barruko adar bati, bai? Feminismo intersekzionala edo deitzen dena, eta guk, azken aldian elkarguneko feminismo edo deitzen dioguna. Eta zer da feminismo intersekzionala edo elkarguneko feminismoa, ezta? Lehenik esango dut feminismoak behin eta berriz, bere korronte eta olatuetan, eta lekuan leku eta unean une, bere burua zalantzan jarri eta berraztertzeko gaitasuna demostratu duela behin eta berriz, ez? Eta hori dela neurri handi batean bere ezaugarrietako bat, ezta? Bai pentsamendu diskursoan eta baita ere praktika, nolabait bere burua zalantzan jartzearena. Eta horregatik hitz egiten dugu gaur egun feminismoetaz, ezta? Eta baita ere emakumeetaz, emakumeaz baino gehiago.
Eta azken finean, nik ulertzen edo guk ulertzen dugun bezala, feminismoak nolabait izaera demokratikoan sakontzeko pentsamendu eta praktika delako, eta baita ere bere ezaugarri propioa duelako inklusibitatea. Jende guztiaren inklusibitatea, beste borroken inklusibitatea, beste menperakuntza batzuen inklusibitatea. Eta marko eta bokazio horren barruan, ez da soilik ematen gizon emakume deituon, edo sexu genero sistemak sortzen dituen desberdinkeriak pentsatzeko baldintzak, ez da soilik hori, baizik eta desberdinkeria horren eta beste batzuen arteko harremana pentsatzeko eta artikulatzeko. Dela arraza, dela adina, dela klasea, dela joera eta identitate sexuala, dela hizkuntza kultura, dela kolonizazioa, dela neokolonizazioa. Eta beste hainbat gauza pentsatzeko baldintzak ematen dizkigu. Eta bereziki ematen dizkigu feminismoaren begirada intersekzional horrek. Feminismo intersekzionala 70ko hamarkadan abiatzen da, eta bereziki Estatu Batuetako feminista beltzek botatzen dute lehen harria, ez? Esaten dutenean, Europako feminista zuri burges eta nolabait lehen munduko feminismo horrek ez dituztela, beraiek inundik inora ordezkatzen, beraiek beltzak direlako, beraiek klase sozial apalekoak direlako, prekaritatea bizi dutelako, eta neurri handi batean, Europako emakume feministen kezka une batean adibide jartzeatik soilik, abortorako eskubidea bazan, esaten dute, Estatu Batuetako emakume beltzen arazo nagusia ez da hori ez da gure lehen borrokak beste batzu dira, ez da. Eta orduan nolabait hori feminismoa bada, gu ez gara, edo nola da, ez? Orduan, hor lesio handi bat ematen dute, eta horren arian geroagoia izendatzen da, baina feminismo intersekzionala abiatzen da. Alegia ezin dela generoa ulertu beste identitatearen beste ezaugarri batzuk ere kontutan hartuta. Ez garela gauza bat eta bakarra, geure identitateak pluralak direla. Eta pluraltasun horretan jokatzen direla. Geure identitateak malguak direla, gero eta gehiago, baita ere. Malguaren zentzurik onenean, ari naiz, batzuetan badu ikutu txar bat bezala, ematen du sendo eta mogikaitza izatea, dala balio handi bat eta malgua izatea, baina kasu honetan uste dut. Gainera, gero eta gehiago horrela garela, ezta. Beraz, begirada intersekzionalak sortzen ditu emakumeak. Eta emakume asko eta oso diferenteak. Feminismo intersekzionalak erakutsi dizkigun gauzatxo batzuk aipatuko ditut, gehiegi ez luzatzeko, baina nagusienetako bada adierazten digula edo ikustarazten digula desberdinkeria eta menperakuntza prozesuak sortzen diren prozesu horiek edo erabiltzen diren baliabide horiek oso konplexuak direla. Alegia, konplexutasuna sartzen du sarritan edo sinpletasunean esplikatu nahi izan dien gauzen gainean. Gauzak oso konplexuak dira. Artikulatzen direlako gauza asko, artikulatzen direlako erakunde sozialak, indarkeria eta disiplinaren erakundeak, erakunde ekonomikoak, burokrazia, kultura, ideologia, kontzientzia, jendeen arteko harreman mota desberdinak, hori dena artikulatzen da, bai pertsonengan eta bai talde sozialen gainean. Eta hor nolabat eraikitzen gara harreman guzti horietatik, ezta. Beste lezio bat esaten diguna da, desberdinkeria ez da beti desberdinkeria bakarraren funtzioan gertatzen, baizik eta desberdinkeria anitzen gurutzaketan. Eta gertatzen da, menperakuntza batek bestea indartzen duela. Lotuta dijoazen fenomenoak direla izan daitezkela. Esaten digun beste kontu bada,
nolabait indartzen diren menperakuntza horietan, azken finean, botere harremanen oinarri oso bat dago. Beraz, indartzen diren menperakuntza horietan, posizioak, konplexuak eta anitzak dira. Lehen esan dudan bezala, aldi berean gugeu izan gaitezekelako menperatu eta aldi berean menperatzaile. Eta hau da pixka bat begirada honen konplexutasuna. Eta noiz hartzen garen, zer garen eta zer ez. Eta sarritan, lehen begirada batean oso garbi ikusi ditzazkegu hainbeste gauza, baina sakontzen duzunean agian aldatzen dira, ezta. Eta guk hemen aipatu ditugun ikastaroaren izenburuan 4 aldagai hoietan ere, eskatzen digu 4 aldagai hoiek ere nolabait berriro berraztertzea, ezta? Begirada honen arabera, menperatu, menperatzaile, borroka, botere borroka horren prismaren azpian jarrita, zer da euskera, zer da generoa, zer da jatorria eta klasea, zer dira hizkuntzak, bai? Zer dira bakoitzak. Nola egiten gaituzte, zertarako egiten gaituzte. Eta gainera, horiek ez dira konstanteak, malguak dira, lekuan leku, garaiak garai, nun gauden, norekin gauden, bai? Ze sare harremanetan mugitzen garen. Beste 2 lezio ematen dizkigunak intersekzionalitateak, edo interesgarriak izan daitezkenak, bat, eta hau ere feminismoaren aldarrietako bada, nolabait menperatuak identifikatzea ala beharrezkoa da, eta menperatua begiratzea ala beharrezkoa da, baina menperatuari begiratzen bazaio, privilegiatuari ere begiratu behartzaio. Ezin da begirada soilik hor jarri baizik, eta nor da privilegiatua, eta interpelazioa ari egin behar da. Bi horiek lotura berean joan behar dira. Menperakuntza, izen abizenez identifikatzea garrantzitsua da, baina horrek ez du biktimizazio prozesu bat ekarri behar. Ez eta estigmatizazio prozesu bat. Horretan, gure gizartea oso jaioa da. Hainbat adibidetan ikusi izan dugun bezala, demagun bortxaketen kasuan eta horrelakoetan, ez da. Eta bukatzeko, intersekzionalitatea aplikatzeko eta erresistentziak gainditzeko, alegia, borroka desberdinen arteko nolabaiteko lotura edo elkarguneko bideak eta lekuak topatzeko, egitura hibridoen beharra aipatzen du intersekzionalitate jakin batek, ezta? Nolabait ez goaz paraleloan, baizik eta nahastu eta hibridatu egin bar gara, bai? Guk sarritan esaten dugu adibide bat, eta uste dut gainez Euskal Herrian momentu honetan leku batzuetan zerbait ernatzen edo loratzen ari dela adibidez euskara taldeak eta talde feministak ekimen bateratuak egiten dituztenean. Hau pixka bat esplikatu nahi izan dut, pentsatzen dut gainontzeko hitzaldiek ere honi helduko diotela eta asko aipatuko dela, baina kontestu txiki bat jartzeko. Hori intersekzionalitatea barin bada, intersekzionalitatea imaginatzen dugu, ez da bidegurutze bat, ez? Eta sarritan bidegurutzearen metafora izaten da krisiaren metafora, ez? Askotan esaten da euskalgintza krisian dago, euskalgintza bidegurutze batean dago. Intersekzionalaren begiradatik esan dezakegu intersekzionalitate gune hori izan liteke krisiaren adierazgarri, baina ez ala beharrez. Esan nahi dut, ez dela hortik korrika irten bardeun bidegurutze bat edo rotonda bat, baizik eta rotondara edo bidegurutzera gatozen jendeen elkargune badela. Uste du kontzeptu honek igual zerbaiterako balio lezakela. Eta korapilo bat planteatuko dizuet. Maialen Lujanbiok Euskadi Irratian, orain dela 2 urte, sail bat egiten zuen sinadura, eta han segundua, mendea eta segundua izeneko sinadura horietako bate irakurri zuen, eta horre esate zuen nola bera, lehen pertsonan esate zuen, korrika txikian,
astegun buruzuri batean, goizez, bere herriko kaleetan badabil, eta igarotzen dela, eraikuntza lanean dabiltzan gune batetik, eta salbuespen sorte mirakulosorik izan ez dudanez, esaten du, ziztuari bat heldu zitzaidan goikaldetik, bai? Fiu. Eta esaten du, nazka ematen dit eta amorrua, bai? Eta esaten du, bueno, segundua eta mendea hortxe gurutzatzen zaizkit, ez da? Akaso egundo sentitu ez dutenek irudika dezaten zer den lasai korrika buelta egitera atera, eta bat ere premiari gabe barrua amorrua janda ibili beharra azaldu nahi dut, ez da? Nola erasotua eta amorru minez, sentitu nahi zen, eta horren aurrean kontra erasoaren pultsioz, nire baitan heldulekuren baten bila hasi naiz, bai? Gizon horiek euren hizkuntzan, euren logikan, ni ere euren gainetik jar naitekeela uler dezaten, bai? Txistu eginez, insultatu nabenari zeharka begiratu diot, eta langile hori begira dudana eta herritarra dudana gainera, mespretsatu dut nire barruan. Nere arrokeria guztiz, nik korrika libre nabileen goizontan, bera obran izurratuta ari delako. Eta haren kidea, magrebtar itxurakoa, nahi balu, nahi duena, egingo lidakela adierazten duena begiradarekin, hori ere zanpatu dut nere baitan. Nere balizko auldade, baina hala ere nire auldade zuritik. Eta orduan eurekiko amorruaz gain, neure buruarekiko haserrea eta tristura sentitu ditut. Egoeran desesperantza. Une bat izan da, ziztu hotx bat eta 3 begirada ari. Instante txiki batean, bizitzako gaitz handiak korapilatu dira. Nondik tira egin askatzeko. Bueno, hori da korapilua eta egunero bizi duguna. Alegia, guk hemen jarri ditugun lau ezagorri horiek eta gehiago gurutzatzen zaizkigula bizitzako gure edozein momentuetan. Eta galdera da, hori nola ekartzen dugu elkar bizitzara, hori nola konpontzen dugu, konpondu behar baldin bada, edo nola biziko gara gatazka horiekin, edo zer egingo dugu. Orain dela aste pare bat, txio bat. Zenekagarria den heteronormatibitatea. Bai ez da? Eta espainol normatibitatea. Maria Raimondez, hemen dugu eta gero hitz egingo du, idazle eta itzultzaile galiziarra, Idurre eta Biok gogo eta lan hauetan abiatuta ginela, bere testu bat topatu genuen, Pikara magazine aldizkarian, zuen karpetetan duzue, eta guretzako oso testu argigarria izan zen, topatu genuelako munduan beste inor guk esan nahi genuen hori argi eta garbi esaten. Ordura arte ez genuen inor topatu esan nahi genuen hori esango zutenik, eta ez genekin oso ondo zertan ari gara, gure asmazio bada, edo gure zer da, zer behar dugu, interbentzio sozial bat, edo intersekzionalidade bat, edo psikologo bat, zer behar dugu. Eta Maria Raimondezek dio testu horretan, oso testu interesgarria, nolabait hizkuntzarentzat, hizkuntza minorizatuentzat intersekzionalitate berri bat eskatzen du. 70ko hamarkadan, Estatu Batuetako afroamerikarrek egin zuten bezala, ezta? Zergatik, auzi linguistiko eta nazionalegatiko desberdinkeria eta minperakuntzaren eraikuntza historikoan, feminismoek, gure ingurukoek bentsat, eta europarrek seguraski ezikusiarena egin dutelako, bai? Esaten du, hizkuntza guretzat ezin baztertuzko gauza bada. Hiritar gisa eraikitzen eta kokatzen gaituelako, bai? Eta azken arrazoi bat, gehiago ere badira testuan, baina pentsamendu monolingo, monokulturala beharrezkoa du kapitalismoak eta neokolonialismoak behar bezala eraikiko bada. Beraz, lotura desberdinak jartzen dio nolabait intersekzionalitatearen begiradatik hizkuntza eta kultura minorizatuei.
Idurre. Bai, bueno, egunon lehen da bizi, eta, bueno, Loreak uste dut oso ondo labur bildu duela, pixka bat ikastaro hau izango denaren, edo gure bulkada behintzat izan nahi duenaren espiritua, eta ona ekarri nahi dugunaren muina, ezta. Generoa, klasea eta jatorria dira elkarguneko teoria horrek edo bere analisietan, askoz ere aldagai gehiago jartzen dira, baina muinean edo funtsean jartzen dituenak. Guk hizkuntzaren aldagaia jarri nahi dugu nolabait ardatzean eta zentralitatean. Zergatik? Bi ikuspegi nagusitatik. Batetik, geure burua euskaldun, hau da, geure bizitzak, bizimoduak, guk geu, euskaran ardazten dugunok eta euskaltzale errekonozitzen garenok, hau da, euskararen sustapenean eragin nahi dugunok, elkarguneko teoria horrek dakarren konplexutasun hori guztia, botere, posizio eta praktiken gurutzatze hori kontuan hartzea ezinbestekoa dela iruditzen zaigulako, baldin eta hizkuntz politika eraginkorrik egingo bada. Hori alde batetik, interes horretatik. Eta beste alde batetik, naiz eta ziuraski txanponberaren ifrentzua besterik ez den, ikusteko euskaldun errekonozitzeak botere, posizio eta praktika horien gurutzaketan non jartzen gaituen. Hortaz, gure posizio eta praktiken einaz ohartzea garrantzitsua delako, baldin eta botere, posizio eta praktika horien banaketa justuagoa baldin badugu helburu. Hau da, demokratizazioan eta justizia sozialean sakontzea baldin badugu helburu. Zergatik diogu hizkuntzak direla garrantzitsuak, eta hizkuntzak diogunean berariaz ari gara minorizatutako eta zapaldutako hizkuntzetaz. Nor izatearen parte funtsezko direlako, subjektu eta herritar burujabe izateko parte ezinbesteko, identitate kolektiborako, komunitatea osatzeko eta eratzeko oinarrietako bat. Edo beste erabatera esan da, herri edo nazio kolektibitateak, komunitateak eratzeko baldintza ezinbesteko bat. Egia da, elkarguneko teoriek batetik eta nolabait herri nazio izatearen aldarrikapenak kuestionamendu asko eta beharrezko premiazko eta gainera ziuraski prozesuan bizi beharrekoak ekarri dizkigula azken boladan, ezta? Eta gainera elkarguneak ekartzen digun konplexutasun horretatik, areta gehiago, ez dakit ez, txiribordatu beharrekoak nolabait, ezta? Baina, mai gainean jartzen den kuestioetako bat da, gaur egungo egoeran, ez Euskal Herrikoan bakarri, baizik eta fokua zabalduta mundukoan, nolabait herri, kultur, nazio identitateekin lotutako aldarrikapenek badutela halako kutsu eskuindar bat, edo zapaldumetroan ez daudela lehentasunezko tokietan zenbait ikuspegi eraldatzaileetatik, ez da. Nolabait uste dugu elkargunearen begirada konplexu horrek horri ere erantzuten diola, ez da? Zerbait izatekotan klasea identitatea da, are eta gehiago gaur egun. Lehen Loreak aipatzen zuen hasierako galdera horietan, ez? Zer da klasea egun, nor gara gu, non gaude gu, eta uste dute oso kontuan izan beharreko zerbait dela baldintza materialetetik haratagoko zerbait dela klasea, ezta? Subjektibazio prozesu bat
esango nuke dela, nork berak bere burua non eta nola kokatzen duen, baliabideek jakina badute hortan eragina, ez da prozesu individual bat, prozesu sozial bat da, baina prozesu sozial horretan subjetibazioak dauka parte garrantzitsu bat, ez da. Alde horretatik, asko landu da, edo asko lantzen ari da, gainera lanketa hori premiazkoa iruditzen zaigu, baldin eta hori da, ez, egitasmo eraldatzaileak aurrera aterako badira, edo ezertaxuzkorik egingo bada, baina ekarriko dut esate baterako Igor Rezola artistak landu duen kontu bat, ez? Lanaren beraren, pertzepzioaren aldaketa denboran, eta zehazki artistetan zentratuta, ezta? Berak egiten duen irakurketa da, nolabaiteko burgesiak sortutako artista bohemioaren sortzaile askearen eredu hori ze ondo xurgatu duen azken bauladako kapitalismoak jende autoesplotatua eratzeko, ezta. Hau da, baldintza material inoiz baino prekarioagoak onartzen ditu jendeak teorian bere kabuz eta aske izateko, eta hori subjetibitate baten ondorio da. Ez da, baldintza material hutsen ondorio bat. Nahasten dira, baina hori da, ez? Txirikordatze bat dago. Elkarguneari egin zaizkion azken boladako kritiketan baita ere ikusi dut eta oso interesgarria iruditzen zait nola leporatzen zaion historizitatea ez kontuan izatea. Hau da, klase, genero, jatorri, txirikordatze horretan, emakumea edo gizona eratzen den garaian, historizitatea ez kontuan hartzea. Adibideak jartzearren. Emakume langilea ez dela genero oinarrietan sortzen den gauza hutsa, baizik eta klasea ere hor sortzen dela. Edo emakume burgesa ez dela genero klabeetan bakarrik sortzen, baizik eta klasearen osagaia ere hor dagoela. Azken batean, generoa nolabait uztartzen dela, edo jatorriaren arrazaren gainean egiten diren irakurketak uztartzen direla kapitalismoak, modernitateak ere nolabait bere burua aurrera eramateko behar duen zorugintza horretan guztian, ezta? Kapitalismoak gaur egungo oro hartzailetza horretara iristeko behar izan duela emakume burgesa ekoitzi aurrena, emakume langilea ekoitzi aurrena, domestizitate modu batzuk, gizontasun modu batzuk. Esango nuke gauza bera gertatzen dela kultur komunitate identitateekin, ezta? Modernitatea eta kapitalismoa ezin direla ulertu estatu nazioen eredua gabe. Gizataldeen homogeneizazio prozesu jakin batzuak gabe, ezta? Alde batetik homogeneizazio bat egiten da, talde batzuk sortzen dira, eta talde horien barruan individuazio prozesu zehatz batzuk, zeintzuetan norbera eta estatua izeneko ente abstraktu hori bihurtzen diren elkarrizketaren erpin, taldearen eta komunitatearen mediazioa galduta. Eta azken boladan zerbait gertatu bada izan da hori muturrera eraman dela, ezta? Eta ziur aski azken boladako kapitalismoaren ezaugarri nagusietako bat da estatuaren beraren mediazioa galtzen dela eta individua eta merkatua geratzen direla aurrez aurre iaia inolako mediaziorik gabe, ez, arartekorik gabe nolabait. Eta kapitalismoak zeozer behar badu justu individuo hori da, ez? Bere bakardadean dabilena eta zoriona kontsumo individualean bilatuko duena. Desira, espektatiba eta bizi gogoetan
mundu guztian homogeneoa izango den individuo hori. Horregatik, bizitza bizigarriagoa egiteko eta bestelako norbenetasunak, subjektibitateak, desio eta espektatibak landuko baditugu, komunitatera eramango gaituzten bideak lantzea ezinbestekoa da. Nolabait, herri izatearen argamasa sendotzea eta hizkuntzak horretarako ezinbesteko dira. Gero ikusi beharko dugu, herri horri nolakotasuna ematen diogun eta hizkuntzen kudeaketa nolakoa izango den. Bueno, eta bukatzeko beste 3 ideia labur, kasu honetan anitzasunaren eta herrigintzaren eraikuntza horren gainean Xabier Ayerdiri lapurtuak, ez? Bueno, Xabier Ayerdi soziologoak esaten du, geurea bezalako herri batean barnetik etnikoki banatuak, bai, edo gauden komunitateak direla, hain zuzen, aniztasunaz gehien ikertzen, arduratzen eta lantzen tematzen direnak. Bai? Jatorriz, identitate kolektibo edo etniko bakarra duten herrialdetan, nolabait aniztasuna kudeatu egiten dela, baina kasi merkatu logikan aplikatzen dela, ezta? Aukera pertsonal huts gisa. Eta sarritan gainera, kapitalismoaren lerroari segi, interbentzio soziopolitikorik gabe, nolabait gizarteak, merkatuak kudeatuko du hori, ezta? Eta bueno, hor ez dago zalantzarik inork lekarkeen edo duen edo zuen identitate linguistiko, kultural, etniko horren gaineko beharraz edo ez beharraz, ez? Nolabait indartsu eta ahulen arteko borroka batean negoziatuko da eta aterako da. Aldiz, gurea bezalako gizartetan, nun geure identitatearen oinarri izan daitezke, guk horrela ulertzen dugu, hizkuntza eta kultura zalantzan dauden kasuetan, egoera horietan kezkatzen gara gehien bat, beste identitate bat lehendik zeudenak, beste hizkuntza batzuk, beste kultura batzuk lehendik zeudenak, orain ez da izan bat etorriak, eta orain ere etortzen ari direnak, eta etortzen segiko dutenak, ez da? Eta guztiok elkarrekin bizi beharko dugunak. Eta aniztasuna ona da, eta aniztasuna bereziki beharrezko dugu, ez da? Beraz, aniztasun horren pentsatzeko moduetan, hausnartzeko moduetan, interbenitzeko moduetan edo aplikatzeko praktiketan nolabait lortu beharko genuke guk geure burua berrosatzea. Beste leku eginez gure izaera, gure ustetan hizkuntzan ardaztutako hori nolabait indartzea. Hori aldi bereko fenomeno bat izan beharko duke. Eta hain zuzen, euskara eta euskal kultura edo euskarari nolabait dituen osagarri guzti horiek etorkizuneko aniztasunaren osagarri zentral izatea ekidin ezina dela baldin eta benetako aniztasuna bermatuko bada. Euskaratik pasa beharra duela. Hori da gure tesia. Eta zergatik, Idurrek ondo esplikatu duen bezala, subjektibizazio prozesu horietan eta identitate prozesuak sortzen direlako, nor izatea delako guztia, eta nor izate horietan gauza asko gurutzatzen direlako, baina ez bakarrik nor izatea, neurri handi batean, baita ere, hiztuna izan da ere, bada demokraziaren eta justizia sozialaren maila on edo eskasaren arteko jokuan gauzatzen den kontu bat. Zergatik, nor izate guzti horiek, aipatu dituguna gure ikastaroaren buruan eta are gehiago, gizartean leku batean kokatzen zaituelako eta beste leku batetik eragozten zaituelako. Eta beraz, herritar gisa, komunitateko kide gisa, leku batean edo bestean jartzen zaitu, eta hiritar gisa ere leku batean edo bestean jartzen zaitu. Beraz, identitate guztia dia nolabait hankamotz. Eta horregatik, hoien praktika, hoien konsiderazioa, identitate izatea zarago ni hau naiz edo hontan txertatzen naiz, hoien nolabait kudeaketa edo hoien praktika igaro behar da, bai diskurso aldetik eta bai praktika aldetik,
justizia sozialaren diskursotik eta demokraziaren diskursotik. Esan nahi da, eta kasu honetan, euskarari helduta, euskarak balio behar duela eta balioko duela gizartea demokratikoago egiteko. Eta, hau da, pixka bat gure ideia beste giltzarrietako bat, eztabaidara zabaltzen duguna, baina esan nahiko nuke ideia hauek ez direla berriak, eta euskalgintzaren baitan 60ko hamarkadan dagoeneko planteatuak izan zirela. Gurea hemen utziko dugu, eta ja hasiko gara sarreratxoa beginda, zerbait argitu bazaizu, argitu edo nastu edo konplexuago jarri, gure helburu ez da gauzak sinple egitea, eta gure kapazitatea ere ez, beraz. Eta orain, lehenengo hitzaldia, sarrera egingo diguna, Mariluz Esteban, gehienok ezagutuko duzue, antropologo feminista, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Eta EHUko genero masterreko arduraduna ere bai. Bere lanak ezagunak dira, liburu ugari idatzi ditu eta ikerketa ugari egin ditu. Azken liburua, aurten bertan kaleratua, orain hilabete batzuk, feminismoa eta politikaren eraldaketa, Lisipe Lisiperen eskutik eta Susa argitaletxean. Eta aipatuko dizkizuet bere beste bi liburu, niretzako bentsat bereziki aipagarriak eta interesgarriak direnak, eta uste dute horrela konsideratuak izan direla, Antropologia del cuerpo bat, eta bestea Kritika del pensamiento amoroso. Eta, zurea da hitza. Egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko antolatzaile guztiei. Nik nire hitzaldiari jarri diodan izenburua ikusten duzue, ikuspegi feminista maketoa eta euskaltzalea herritartasun berri baten alde izenburu honek bi parte ditu. Herritartasun berriarena geroago azalduko dut pixka bat gehiago, baina izango da hitzaldiaren amaiera nire ustez gaur eta bihar hitz egin behar badugu gizarte mugimenduen arteko aliantzez iruditzen zait herritartasun berriaren ideia baliagarria dela. Herritartasun berri bat nondanak kabitzen garan, emakumeak, feministak, independentistak, euskaltzaleak, migratzaileak, okupak, danak, eta orduan horretarako ze herritartasun pentsatu behar dugu edo aldarrikatu behar dugun. Eta lehen partean ikuspegi euskaltzalea eta maketoa uste dut hor azalpentsoren bat eman behar dudala eta hortik abiatuko naiz. Igual, hemen pasatzen. Hori da. Hau da nik proposatzen dizuedan gidoia, maketo terminoaren erabilerari buruz bitz esango ditut, gero hitzaldiaren planteamendu orokorra azalduko dizuet, hirugarrenik emakumeen aniztasuna, kaumilen artean, edo menderakuntza faktoren uztarketaz ere zerbait esango dut, pasatuko naiz feminismoaren baitako haustura bitaz hitz egiteko, haustura diferenteak egon dira, baina nik gaur ekarriko ditut bi, lehen haustura bikoitza emakumeak klasa eta raza feminismo beltzak eragin zuena, bigarrena honetaz apenas ez dute zer esango, pentsamendu heterozuzenari kritika, eta bigarren hausturari buruz gehiago hitz egingo du, teoria feminista dekolonialetik sortzen den haustura, proposamen bat egingo dudalako pentsatzeko dekolonialtasun hau nola aplikatu gaur egungo Euskal Herrian, hori izango da nire hitzaldiaren proposamenetako bat. Hizkuntzari buruz aipamentxo bat egingo dut, eta bukatuko dut herritartasun berria nola eta nondik horren inguruan zerbait esate. Maketo terminoa, hemen gauden guztiok dakiren migratzaile kasuan, esate, hemen aita joa, ni ere maketoanoak zurbeltza gaur egun eta arkaiko gelditzen zaigu hitz hori. Baina maketo hitza berreskuratzean gaurko hitzaldirako, keinu bat egin nahi dut, eta egiten ari naizena da, ariketa bat askotan gizarte mugimenduek egin duguna edo egiten duguna, eta da, talde batek
bere kontra erraminta hegemonikoak, estereotipoak edo irainak askotan erabiltzen direnean, hitz hori berreskuratu egiten du eta modu kontrahegemonikoan erabiltzen ditu eta irauli egiten du, ezta? Feminismoan adibiderik hurbilena eta interesgarriena azkenengo denboran queer hitza izan da, ezta? Queer hitza kalifikatibo negatiboa zena, bihurtu da teoria oso baten ikur edo. Halako ariketatxo bat egin nahi dut, ezain bestean biziorik jakina, baina halako ariketa bat egin nahi dut. Gaurko gizarterako ikuspegi feminista euskaltzalea izateaz gain, maketo moduan ezaugarritzearen bidez, gure iragana ekarri nahi dut ona, gure historian egon diren planteamendua rasistak eta klasistak esorzizatu, maila batez, eta nondik gatozen ere ez ahazteko. Iragana gaur egunerako irakasgai izan dadin. Ze gaur ere iruditzen zait feminismoan ere bain planteamendua rasistak eta klasistak egon daitezkela eta badaudela eta Euskal Herrian jakina baietz. Beraz, euskaltasunari begirada irekia arrotza kanpotarra nahi baduzue jarri, baina aldi berean euskaltzalea, ez dakit hori posiblea dan, pentsatu nahi dut baietz, posiblea dela biak batera egotea. Keinu bat, besterik ez. Hitzaldiaren planteamendu orokorra, nire hitzaldiak orduan bi parte izango ditu, amaituko dut esan dudanarekin, herritartasun berri bat sortu behar dugula, sortzen ari garela, iruditzen zait, naiz eta gogo eta asko ez egon, baina sortzen ari garela, herritartasun berri bat non danak kabitzen garen, edo danak kabitzea nahi dugun, baina horretarako nahita eskoa iruditzen zait ikuspegi sozial, ikuspegi feminista, baina berrikusia. Edo bestera batera esan da, azken hamarkadan hasi dugun feminismoaren berritzearekin jarraitzea. Eta horretarako, ideia pare bat emango dut nondik jarraitu, edo nondik ez jarraitu, zuek ikusten ez baduzue. Galdera hauxe litzateke, nola sortu, nola garatu, nola gaurkotu, orain eta hemen ikuspegi sozial, ikuspegi feminista bat, konprometitua gure gizartean dauden genero ezberdintasunen eta heteroarauaren kontrako ekinbidean, jakina, konprometitua ere gizarte honetako hizkuntz egoerarekin, baina konprometitua ere klasismoa eta arrazismoaren kontrako jarrera irmoarekin. Iruditzen zaidalako honetaz gutxago egiten dugula, bai feminismoan eta bai orokorrean, ezta? Klasismoa eta arrazismoaren kontrako jarrera defenditu behar dugula. Hori dana posible da, sinistu nahi dut, baietz, baina ez da erreza. Euskal feminismoak bere osotasunean harturik, azken 40 urteetan, egin duen ibilbidean, esango nuke ausartuko nintzatek esatera, menderakuntze faktore ahulenak, hizkuntza, klasea eta arraza izan direla. Hizkuntza orain gutxi arte ez dugu gogo eta feministan txertatu, gero honeta zerbait esango dut, Loreak eta Idurrek ere zerbait esan dute, klasearen eta etnia arrazaren kasuan, egia da feminismoaren sektore batzuek erabili dutela, ezin da esan ezetz. 70garren, 80garren hamarkadaren hasieran adibidez, hainbat enpresetako emakume langileen edo emaztek, langileen emaztek lagunduriko grebak oso ezagunak dira. Sutxar, Molinez, Artiatz, Michelin, Olarra, Euskalduna, gaur egun egiten ari dira ikerketa asko honen inguruan. Eta dokumentalak ere bai, azkena Euskaldunako emakumeena, eta gauza interesgarriak ateratzen ari dira. Hor badugu ondare bat, ez nagukatzen ondare bat dugunik. Etnia arrazaren kasuan ere, feminista bertzalekari bidez, erabili dute batez ere Euskal Herriari, euskaltasunari aplikatu diote, ezta? Baina, nire ustez, bai klasearena eta bai arrazarena eguneratzeko beharrean gaude. Esaten dudanean, menderakuntza faktore horiek ahulagoak izan direla, esan nahi dut ez direla zentralak izan. Hori esan nahi dut, guztiontzako ez direla indarkeria matxista den bezala, edo abortuarena izan den bezala, edo sexualitatearena izan den bezala. Izan da, sektore batzuk hartu duten gaia eta lantzen duten gaia, baina ez da guztiona izan. Hori da nire pertzepzioa, ez da? Beraz, esango nuke, emakume pobre, edo hobeto esan da, arrazoi ezberdinengatik lanaren, enpleguaren, edo gizartearen beheko postuetan dauden emakumeak feminismotik umezurtzago utzi ditugula. Bi adibide emango ditut. Zaharren egoitzetako langileak greba egiten ari dira azkenengo denboran, badakigu,
Baina badakigu eta feminismotik begiratzen diegu interesaz, baina interesaz, punto. 80. hamarkadan, egongo ginen konprometituta burruka horretan, nire ustez. Gaur egun ez gaude konprometituta, sindikatu batzuk daude horratzean, lan egiten, baina gu ez gaude, feministak orokorrean esan nahi dut, ez gaude. Bigarren adibide bat, etxeko langileen adibidea da. Euskal Herrian lan interesgarria eta lan importantea eginda eta egiten da etxeko langileen inguruan eta badaude elkarte batzuk hor aspaldi lanean, oso importantea da. Horregatik dinot, sektore batzuk konprometitu dira halakoekin. Baina orokorrean etxeko langileen egoera ez da euskal feministen interesa. Ez da. Eta aldiz, iruditzen zait gaur behintzat planteatuko ditudan gauzekin harreman handia daukala etxeko langilearen figura, simbolikoki ere, ideologikoki. Ze konturatzen bagara, etxeko langile izatera derrigortuak diren bai hemengo edo bai beste herrialdetatik etorritako emakumeek ondo gorpuzten dute guk askotan errepikatzen duguna, feminismoan errepikatzen duguna oso modu teorikoan. Emakume horiek globalizazioaren eta kapitalismo eta kolonialitate berrien ondorio zuzenak dira. Hoientzako prestatzen dira, sortzen dira nitxo batzuk, lan nitxo batzuk, gurean, Europan, Euskal Herrian ere bai, emakume horiek sartzeko berdin da ze ikasketa duten, berdin da nortzuk diren. Ez daukie beste aukerarik, beraz, langile, etxeko langile izatea da bestetasuna ere lantzea. Horren bidez, bestetasuna gaude lantzen. Eta badirudi, orokorrean, feminismoari asko ez diola inporta. Orokorrean esan nahi dut, errepikatzen dut badaudela talde asko lanean honetaz, baina modu sektorialdean esango nuke. Bale, orduan, hau dana integratzeko ikuspegi feminista gaurkotzeari buruz hitz egiten dudanean zertaz hitz egiten ari naiz, bi gauzataz batez ere. Kategoria berriak behar ditugula, kontzeptu berriak, egoera berrietara ondo egokitzen diren kategoria berriak, eta bi, eta honetaz hitz egin du Loreak lehen, hierarkiez eta privilegioez lasaiago, baina argiago hitz egin behar dugula. Zentzu diren batzuen privilegioak, eta hemen privilegio desberdinak egon daitezke, klase privilegioak egon daitezke, hizkuntz privilegioak egon daitezke, eta ez nago bakarrik gazteleraz, euskaraz ere hitz egiten duzunean, zirkulo batzutan privilegiatu bazara, hizkuntz privilegioak orokorrean, sexualitate privilegioaz ari naiz, dena delako. Horretaz argi hitz egin behar dugu, ez lausotu, nire ustez. Guzti horretarako ari naiz maketo hitza erabiltzen jarrera moduan, uste dut ulertu duzuela, jarrera moduan. Emakumeen aniztasuna edo menderakuntza faktoreen uztarketa. Jarri dut, komilen artean emakumeen aniztasuna, eta esan dut kategoria berriak asmatu behar ditugula, gero eta gutxago konbentzitzen nautelako erabiltzen ditugun hitz batzuk. Aniztasuna, kulturartekotasuna, feminismoan ere bai, esan nahi dut gai hau lantzen ari garenean, ez dakit, elkarte multikulturalak eta lako gauza ditugu, eta bueno, interesgarria da, ekintza bera interesgarria da, izena sari naiz, osea, kategoria esari naiz. Claro, guk emakumeen aniztasuna deitzen dugun hori, edo gizartearen aniztasuna deitzen dugun hori, zeharkatzen dituen hainbat faktore, aintzat hartu behar ditugula, badakigu, hori ez da berria, hemen areto honetan ez da berria. Kontua da nola, edo zer egin horrekin, ez da? Orduan, nik uste dut hor, asmatu behar ditugula modu berriak. Eta erabiltzen badugu aniztasuna, praktikoa dalako, eta batzutan merezi duelako erabiltzeak, pentsatu zer mozorrotzen ari garen hor. Klaro, emakumeen arteko, edo emakumeen aniztasuna hitz egiten badugu, edo gizarteren aniztasunak lausotzen ari gara hor, hierarkia batzuk daudela, ezberdintasuna daudela. Orduan, kategoria hori ez da oso praktikoa, ulertzen didazu, ez da, ez digo balio guztiz. Gainera, horretaz ere hitz egin da lehen, bizigaren sistema politiko eta ekonomiko honek oso ondo, oso lasai onartu ditu hitz horiek. Hain lasai onartzen bada, halako hitz bat, galdera egin behar da. Baliogarria da, nire ustez, ez da. Zan nahi duz, behintzat, ez badugu deserosotasuna ereiten gure hitzekin, kezkatu behar gara. Orduan, nire ustez horri buelta bat eman behar digo, nik ez dizuet hemen formularik emango, baina iruditzen zait hor sortu behar ditugula, gero amaieran honetaz pizka bat hitz egingo dut.
Bueno, hitz horietatik harago joateko, nik gaur planteamenduak proposatuko dizuet pizka bat en construcción esaten dana gazteleraz dagoena, beraz hartu dizue pizka bat hori komilen artean ere nire planteamendua. Baina iruditzen zait feminismoaren historiari errepaso labur bat egin behar diogula heltzeko gaur egunera, ezta? Eta feminismoaren baitako astura bitaz hitz egin nahi dizuet. Bueno, ondo dakigunez, 18-19 mendean, mugimendu feminista sortzen denean, gaur egun ezagutzen dugun moduan, ja posizio ezberdinak sortzen dira hasieratik, eta adibidez, 19 mendearen amaieran, sufragismoa, feminismo marxista, hor klaseari dagokionez eta planteamendu desberdinak daude. Eta hor, lerro desberdinak sortuko dira, nire ustez batzutan ikusten dena, baina osagarriago direnak. Baina, bueno, lerro desberdinak ere badira. Baina batez ere, kokatu nahi dut nire burua, 20. mendearen bigarren partean, 60. hamarkadaren amaieran, aipatu da lehen ere, haustura funtsesko bat gertatzen delako, haustura bikoitza gainera. Une horretan, feminismoaren baitan, Ipar Amerikako emakume beltzek eta lesbianoek esaten dute feminismotik, nolabait zabaltzen den ideia da, feminismo unibertsal edo feminismo hegemonikoan, da emakume guztiak gara berdinak, baina klaro, horretan, bazen batez ere, emakume zuriak, klase ertainekoak, eta bar. Bueno, hemen parentesitxo bat egingo dut, zein justo haustura horretako autoreak edo testuak baditugu jada euskaraz, eta hori gure burua zoriontzeko eta egin dutenak zoriontzeko badaukagu adibidez Angela Davisen lanaren itzulpena, badukagu ebai, Monique Wittig, Butler eta bar. Bale, horretaz gero zerbait esango dut. Bigarren haustura zein izango litzateke? 80. hamarkadan, beste haustura bat sortzen da munduan, lehena Ipar Amerikako estatu batuetan izan bada, gero bestea sortuko da Asian, Latinoamerikan eta Afrikan. Gaur eguneraino heltzen dana, feminismo postkolonial eta dekolonialaren izenaz ezagutzen duguna. Gurean ere badugu Otxi Kuriel, horren ordezkari bat, horren testuak gazteleraz eta euskeraz, eta Otxi Kurielen testu bat hartu dut pizka bat nik honetaz hitz egiteko, ezta? Bueno, nik feminismo dekolonialaz oso gutxi pentsatuan neukan, eta gurean Donostian Magi Bulen antropologoak koordinatzen du Kasilda, Donostiako Kasildan, ezta? Mintegi bat honen inguruan, eta bueno, horri esker hasi nintzen pentsatzen, bueno, hau, ez da bakarrik izango Asiako, Latinoamerikako eta Afrikako emakumei buruz, ezta? Igual, guri buruz eda pentsatzeko baliagarria, eta bueno, hortik joango naiz, ezta? Bale, lehen astura bikoitza, lehen haustura, emakumea, klasea eta raza, hemen bakarrik laburpen bat egingo dute. Ipar Amerikako hainbat feminista beltzen ekarpena funtseskoa da hemen, guk ezagutzen dugu Angela Davis, baina badaude autore gehiago, Angela Davis da importantenetako bat, eta egin dodana da Durangon pasaden abenduan eskafandran argitaratua, itzulia den liburuaren aurkezpenen erabili zen, zerbait gogoratzeko zer dan Davis, edo Davisen lana. Eta esaten zuten aurkezpenean eskafandreakoek. Davisek emakume beltz eta klase sozial apalekoa izateak dakartzan 3 zapalkuntzak lotu zituen. Esklabotza sistema, mugimendu abolizionista eta sufragista, abortua edota etxeko lanak problematizatu zituen. Eta horrekin, ordura arteko feminismoa, hau da, feminismo zuria eta klase ertaineko menderakuntzekiko itxu izan zela agerian utzi zuen. Bueno, badakigu gutxi gora bera zertaz ari garen, ezta? Gure arteko batzuek, eskafandrako batzuek ere bai, aprobetxatu dute Davisen obra Euskal Herriko egoeraren berri irakurketa bat egiteko, eta nik uste dut eskertu behar zaiela hau, ezta? Eta adibidez, Idurrezki Isabelek berak aurkezpen honetan gogoratzen zigun, ezta? Zapalkuntza bikoitzaren ideia ez da guk asmatua, esaten zuen. 1970ko hamarraldiaren bukaeran, loratzen hasitako mugimendu feministak bazuen kezka hori, nazio borroka, klase borroka eta genero borroka parekatzearena. Uztarketa horren berrartze bat egin dugu, esaten zuen berak.
arrasa aipatzen du Angela Davisek, guk gutasun kolektibo baten esanaia eman diogu horri, honetaz ere hitz egin du orain aurkezpenean, ezta? Nor izatea, herri izatearekin lotuz, eta herri izate hori hizkuntzaren gainean eraikiz. Eta horregatik uste dugu pertinentea dela Davisen pentsamendua plazara ekartzea. Hitzaldi honetan defendatzen ari naizen moduan, euskaltasunaz hitz egin nahi behar dugula iruditzen zait, eta hizkuntzaz, eta nik uste dut ikastaronen helburua oso importantea dela, baina nik uste dut arrasaz ere hitz egin behar dugula. Arrasaren kontzeptua pizka bat zaila da. Ze badakigunez ez direla arrasak existitzen, badibidez antropologian egin dugun autua izan da, ez dugu arrasaz hitz egingo, etniaz hitz egingo dugu. Baina gerora konturatu gara, hemen gertatzen zaigu generoarekin gertatzen zaiguna, eske generoa ere zer da emakume edo zer da gizon, arrasarekin berdin gertatzen zaigu. Eta gero eta gehiago guk berrartu dugu arrasaren kontzeptua. Naiz eta nahi baduzue batzutan etnia arrasaz hitz egin, komila jarri, baina eske arrasak edo arrasa kontzeptuak sortzen ditu hierarkiak, ezta? Horretaz ari naiz. Bueno, Mercedes Jabardo, antropologoak, dauka liburu bat interesgarria feminismo beltzari buruz pentsatzeko, Feminismos Negros, una antologia, 2012an argitaratu zen gazteleraz, eta esaten du arrasaren gaia presente egon zela feminismoan hasieratik. Baina, egia da, 60 hamarkadan mugimendu beltza sortzen denean, hor sortzen dabe bai feminista beltzen ekarria, ezta? Momentu horretan ikusten dugu, baina egon, bazirela, eta berak aipatzen du adibidez Sojourner Truth, ez dakit nola aipatzen den, 1891 urtean, Ohioan egin zen emakumeen konbentzio batean, emakume honek bularrak agerian utzi zituen, eta galdera bat bota zuen, esan naiz ni ba emakume bat, eta galdera hau berriro hartu zuen gero, 1982 urtean, Bell Hooks feminista afroamerikarrak, eta horren inguruan teoria bat sortu zen. Esan naiz ni ba emakume bat. Bueno, esan den bezala, feminista hauen bide beretik interseksionalitate terminoa sortuko da 1989an, Crenshaw autore batek sortuko du, eta hortik ikusten dugunez erabilpena handia da, gurean ere bai, baina esango nukean ikustu igual Itziar Gandariasek ere gero honetaz hitz egingo dugula, eta berak nik baino beto daki honetaz, hala ere esango nuke, eta igual gero hitz egin dezakegu Itziar, feminista dekolonialek erabiltzen dute interseksionalitatea, baina nik uste dut pizka bat arutzago ere joan direla, ze interseksionalitatearekin niri gertatzen zait, anistasunarekin gertatzen zaidana. Interseksionalitatea esan, eta ez dakit non dauden jerarkiak edo nola zer egin behar dan horretaz. Iruditzen zait, dekolonialitatetik zertxo bait gehiago esaten ari direla, eta horregatik hitz egin nahi dizuet horretaz. Bueno, bigarren haustura, lehen haustura hitz egin dizuet, bigarren haustura ez nuen pentsatzen hitz egitea, pentsamendu heterozuzenari kritika, gero ere bestean sartuko dodalako, iruditzen zait Euskal Herrian gehiago pentsatu dugula bigarren haustura horretaz, pentsatu edo praktikatu, esan nahi dut gaur egune euskal feminismoan, argi daukagu hetero araua dela problemetan. Eta zer da homosexual, badaukagu euskaraz, eta bueno, zuten, ja, ordu, ze behar duten. Hitz egiten ari dira, baten nahi Asiako feminista batzuk, bakarri azken mendeetako kolonialismo, 15. mendean hasten denari. Orduan, ez duela merez izan zen, 2008 patriarkatu hartu zituen, ezin da erabiltzen dugunean, tratua dago, estatu batu eta sortzen ari zen momentu horretan, gutxi gora bera zer esaten dute, bat jarri osue hori, Baina zentroen eta periferien nazioarteko lan banaketa ez da bukatu. Eta hierarkizazio etniko arrazialak ez dira bukatu, indartu dira. Beraz, kolonialismo modernotik, kolonialitate globalera pasatu gara. Trantsizio batean gaude. Nortzuren bidez,
kapital globalaren erakundeen bidez, nazioarteko diru funtsa, munduko bankua, NATO eta bar, baina, Otxikurielek esaten du, iparreko nazioarteko lankidetzaren eskutik ere bai. Lankidetza egiten dugunean, herrialde horietan, lantzen ari gara bebai nolabait. Zentro eta periferien arteko erlazioak mantendu dira. Quijano, adibidez, esan dudanez autoretako bat, Quijano esaten duena da, gaur egun daudela, inoiz baino gehiago, sailkapen arrazialak munduan, eta sailkapen geokulturalak, sailkapen horietaz ari da. Maria Lugonesek egin zuena izan zen, horri visualismoa tastagoz. Interesgarria eruditzen, ez da baliogarria. Nahi dut, arrasaren kontzeptua genero kontzeptua. Eta orduan eta kolonialia mundu izatzen da. Esan, dino berak. Pentsatu baden, zer egiten eta zere hitz egiten zuen. Koloniala gure, bueno, baina, bueno, kolonialaz sortzen ari eura dino feminista. Feminismo europarra edo Europako egoera berdina da. Edo desberdintzen da migratzaileak heltzen direnean, baina berez berdina da. Eta enan konbentzitzen, Europa, klaro, Europa zer da, ezta? Euskaldunon begiradatik zer da Europa, ezta? Orduan, iruditzen zait, hor, audade bat daukiela horretan, ezta? Feminismoa Europan ez da hegemonikoa, Europa ez da homogeneoa, ez dakit nola esan, hor nik usteot begiratu behar dela beste. Zertaz ari naiz adibidez? Bueno, adibidez, hitz egiten ari naiz adibidez, kolonialismo zientifiko badago, argi eta garbi, esan nahi dut inglesaren bidez, guri esan nahi dut Euskal Herrian gauden hoi, adibidez unibertsitatean, inposatzen zaizkigu kategoria batzuk, eta nahi gabe, inglesez publikatzen badugu, edo inglesez irakurtzen dugulako bakarrik, azten gara barneratzen kategoria batzuk agian egokiak ez direnak. Hori gertatzen ari da adibidez post-atxizkiarekin, edo aurrizkiarekin, hobeto esan da. Post-feminismo, post-gero eta gehiago erabiltzen da. Batzutan interesgarria da, beste batzutan da, gizarte angloetan daukien modu bat mundua ikusteko eta historia ikusteko. Ulertzen didazue, baina guk inkorporatzen dugu hori inolako kritikari gabe. Horri nik kolonialismo eta kolonialitatea deitzen diot, ezta? Edo Euskaldun hori gertatzen zaiguna, hau garatu beharko litzateke, baina nik bi adibide okurritzen zaizkit ulertzeko guri ere kolonialismoa eta kolonialitatea aplikatzen zaigula. Bata da, ze iruditegi sortu dan eta sortzen dan terrorismoarekin, eta non gelditzen gara hor, gizateriaren eskalan non gelditzen gara hor Euskaldunok, edo gaur egun gertatzen ari dana humorearekin. 8 apellidos baskos horren adibide bat izango zen. Humorearen bidez, ze iruditegi sartzen ari den Euskaldunetaz hitz egiteko, eta orduan Euskalduna segaren gizateri. Ulertzen didazue, nik horri uste dut kolonialitatea deitu behar diogula, eta ez bakarrik kritikatu beste modu batez, ezta? Bueno, hau interesgarria bada garatu behar da, esan dut, ezta? Claro, feministak hor non gaude? Bueno, gaude konplize eta gaude bebai biktima, euskal feministak. Konplizea gara, feminismoaren sektorea handi bat behintzat, guk ere beste emakumekiko eta beste realdeekiko bestetasuna sortzen ari garelako, nahi gabe, elikatzen dugulako hori, eta beste aldetik, sufritzen dugu euskaldun moduan, inposatzen zaizkigun iruditegi horiek, ezta? Orduan, bi norabide edo agian norabide askotako kolonialitate horretaz pentsatzean ikusteot interesgarria izan daitekela, pentsatzeko gizarte mugimenduen arteko aliantzez edo iruditzen zait hortik zerbait atera daitekela. Zergatik ez da? Hizkuntzari buruz aipamentxo bat. Gero igual arratsaldean egongo da denbora gehiago, ezta? Ni usteot esan behar dela argi eta garbi duela gutxi arte hizkuntza ez dugula sartu menderakuntza faktore moduan feminismoan. Eta, bueno, hor, azkenengo denboran
batzuk begia jarri dute edo jarri dugu hor, Lore Agirre eta Idurrezki Isabel dabiltza Euskal Herri osoa zeharkatzen honetaz hitz egiten, eta Angela Davisen bizitak ere, horretarako balio izan digu, eta nik uste dut interesgarria, oso interesgarria dela. Bueno, nik hemen, ez naiz hartuko, baina feminismo eta politikaren eraldaketak liburuan dena den gogoeta bat egin dut, batez ere pentsatzeko non erabiltzen den euskera, euskal zirkuloetan feminismoa asko sartu dela eta hori zoriontzekoa dela, baina kezkagarria ere badela nire ustez. Bueno, nahi baduzu gero eztabaidan ere hitz egingo dugu horretaz. Bakarrik orain esan nahi dodana da, azken batetan feminismoan euskaldunak orokorrean ez garela ez pobreenak, ez enplegu eskalan txartoen gaudenok, nahiko gizaki privilegiatu garela, esango nuke, zoritzarrez eta zorionez, ere bai. Orduan, bueno, ez dakit, hor, pentsatu behar dela pizka bat nola erabili, baina, bueno, azpimarratu nahi nuena batez ere da, gai berria dela, eta gai berria bada, denbora behar dugula bai pentsatzeko, kokatzeko, eta, bueno, ikastaro izan daiteke aukera on bat jakina, ezta? Eta ja, bukatzen joateko, herritartasun berria nola eta nondik. Bueno, labur bilduko dut pizka bat orain arte esandakoa, ezta? Feminista beltzek eta feminista lesbianoek 60 garren hamarkadan esan zutena, feminista dekolonialek hartu dute, buelta bat gehiago eman diote, mundu mailan kokatu dute eta tresna berriak pentsatzeko. Bale, hori guretzako interesgarria da? Nik usteo baietz. Euskal Herriko egoera aztertzeko baliagarria da. Bi, azken urteetan gure ideiak berritzen ari gara, adibide batzuk, besterik ez. Heteroarauroaren kontzeptuari garrantzia eman diogu, eta horretaz idatzi dugu, eta pentsatu dugu, eta politika egin dugu. Bakea eta bizikidetzaren inguruan, komila guztiekin, gure ahots propioaren beharra errebindikatu dugu, esan dugu hau ez da gure bakea, feministosari naiz, Antzerako leloen bidez ere, hor gaude, horretaz ere bai berritzen. Indarkeria matxisten inguruan, ez bakarri berritzen, baizik eta topatu gara feminista guztiak, eta hor lerro desberdinak ikusten ari gara, eta bueno, ikustu lan interesgarria egiten ari dala. Errefuxiatuen gaia ere bai, hor gaude, feministak, JK. Bueno, orduan, klasismoarekin eta arresismoarekin lotuago dauden jarrerak eta kanpainak ere ez ditugu bultzatu behar, espreski. Karo, esan dezakezue, aurrekoetan ere egon daitezke, ja, baina propio ez bada planteatzen hasten zaigu. Propio ez bada planteatzen hasten zaigu nire ustez, ezta? Orduan, klaro, feministen edo gizarte mugimenduen arteko aliantzak edo elkarrelikadurak ez dira sortzen borondate edo pentsamendu inusentetik. Ez da egia. Sortzen dira, mai gainean plazaratzen direnean, gatazkak, jerarkiak, eta horretaz, haber zer egin dezakegun, eta noraino negoziatu, eta noraino ez, noraino azarretu bebai. Nik uste dut, pentsamendu holan buenismoa esaten dana gazteleraz, ez digula laguntzen, ezta? 3. Beraz, esan dodanez, kategoria berria behar ditugu. Aniztasuna eta kulturartekotasuna ja, oso light dira. Hemen, Livia Alga antropologo italiarraren bizita aukigu nuen duela gutxi gurean, fakultatean, eta emakume honek, baina oso prozesu, taldeko prozesua izan da, egin du ikerketa bat interesgarria aztertzen Italian, iparrean eta hegoaldean dauden aliantzak, adibidez, homofobia eta rasismoaren kontra, eta pizka bat mugimenduen arteko aliantzak aztertu ditu injustu. Eta hor, politikoki, egin duten gauza bat momentu batzutan kanpainetarako, ez dut erabili gizarte bakoitzaren kategoriak, baizik eta asmatu dute kategoria berri bat, danontzako erabilgarria, eta konkretuki hemen erabili zuten klandestino. Bai LGTB-ko mugimendukoak eta bai immigratzaileek eta hori klandestinoak zirelako. Eta eura klandestino, enago esaten hemen klandestino erabili behar dugunek, da, adibide moduan, ez da? Bueno, ni pentsatzen zait okurritzen, baina ni pentsatzen hemen zenolako kategoriak sortu daitezke ez dakit. Baina iruditzen zait, hortik ailegatu naiz, herritartasunaren ideiari buelta bat eman behar diogula. Herritartasun berriez, asko idazten ari da Latinoamerikan, eta ez da izango kasualidadea, nire ustez. Herritartasun berriez esaten dodanean da, gaur egun hegemonikoa den herritartasun ideiari
buelta bat eman behar diogula. Gaur egungo herritartasun ideia hegemonikoa herritartasun soziala deitzen da. Herritartasun sozialaren ezaugarri nagusiak dira, edo zerekin dago lotua, herritartasun soziala, guk nola ulertzen dugun. Nazionalitatearekin, merkatua eta enpleguarekin, eta familia ideologia batekin, familia nuklear eta bar, non gizonezkoek mantentzen duten leku zentrala. Hiru zutabe horiek izango ziren gutxi gora bera gaur egun gurean nagusia den ideia. Ez dut esaten guk partitzen dugunik, dinot indarrean dagoena. Nazionalitatea, merkatua eta enplegua, eta familia ideologia oso estu bat non gizonezkoek jarraitzen dute hor erdian. Karo, hor ez gara kabitzen. Ez migratzaileak jakina ez. Independentistak ez gara kabitzen. Feministek edo emakumeek planteatu ditugu hainbat gauza zaintza lanen inguruan eta ekonomia nola ulertu eta hori ez da kabitzen. Okupak, Errekaleo, Tosu, baditu ez da lako ekimen interesgarriak Euskal Herrian, ez dira kabitzen. Inor ez da kabitzen. Orduan, agian, pentsatu behar dugu, nola berritu, nola aldarrikatu, nola irauli. Herritartasun ideia hau, ze zutabe defenditu behar dugu, herritartasun berri honentzako, eta hori danak batera egin. Naiz eta bakoitza gure mugimenduan, gure aldarriak eduki. Orduan, iruditzen zait, aliantza hori ez pentsatzeko herritartasun zabal edo irauli baten ideia interesgarria izan daitekela. Eta honekin bukatzen dut, baina horrek exigitzen digu ikuspegi soziala, ikuspegi politikoa, ikuspegi feminista pizka bat gehiago berritzea, edo nahi baduzuen egiten ari garen bidetik jarraitzea, baina gauza berriak sartuz. Eta iruditzen zaitor kolonialitatearen ideia lagungarria izan daitekela, baina hori zuek esan behar duzue. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mariluz, oso interesgarria eta iradokorra. Eta orain, Inazio Aiestaranen txanda, prest. Inazio Aiestaran, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, filosofia sailean. Jakineko kolaboratzailea. Badu poesia liburu bat, Mustro Abertzalea izenekoa. Eta, hau txiste bezala, baina Jose Azurmendiren hitzaurrea du, eta hori beti izaten da gore bat, badau klub bat, Jose Azurmendik hitzaurriak egin dizkien idazleena, eta, horietako bat Inazio Aiestaran da. Eta beste liburu bat ere ezagutzen diogu, Walter Benjaminen Aingerua Gernikako bonbardaketatik. Nik eskatu nion klasearen inguruan zerbait esateko. Horrela esan da gauza handi bada, eta horrela gogorarazi dit gaur goizean, hori gehitxo zela horrela esatea. Modu guztiz, nik uste dut zuk baduzula kezka eta eta lerro bat klasea zer den zerrezten, eta hori adibidez, sare sozialetan eta asko lantzen, gogetatzen eta zabaltzen duzun kontu badala. Orduan, ni pixka bat hortik esan nizun, baina jakina hemen eskatzen dien gauza guztiak gero libre ematekoak dira, beraz. Zure txanda. Eskerrik asko. Ezkera honitzu. Ez da erraza klaseari buruz zerbait botatzea gehiegi. Material gehiegi daukagulako, historia luze bat atzean dagoelako, baina utzienez zertzela da batzuk botako ditut. 4 atal aukeratu ditut, hitzaldi honetan, kronologikoki edo historian zehar, lehenengoa
hirurogeiko hamarkadan suertatutako eztabaida bat da, eta hau izango da hitzaldi honetan edo testu honetan Arregi Txillardegi auzia izenekoa, eta hor sozialismoa, klasea, nazioa ikusiko ditugu. Bigarrena, beranduago, kasik hamarkada bat beranduago, Sartre Marx auzia ikusiko dugu, Burgosko epaiketa dela eta Sartrek testu bat idatzi zuen, honetaz mintzatuko naiz, eta bide batez gero Marx eta Engelsen 3. manifestuaren 3. edizioa prestatu zen beranduago lur argitaletzean, eta hitzaurre bat dugu hor, Mario Naindiak idatzia, eta honetaz ere pizkatxo bat mintzatuko naiz. Gero, 3. ja beranduago, beste hamarkada bat beranduago, Sarriona, ja kasik egungoa, Sarriona Handia, kasik ez, egungoa. Salto bat egingo dut, edo eginen dut, eta azalduko dut zergatik, historian. Baina gero, 3. auzia, Sarriona Handia Azurmendi izenekoa izango da, hegemoniaz. Gero azalduko dut zergatik. Eta 4. atala, azkena, emakumea eta klasea bakarrik hurbilketa bat. Eta gainera ikuspegi batetik, ikuspegi zehatz batetik, oso zabala delako. Eta 4. auzia edo izango da Davis Glefas auzia. Glefas talde bat da, Hego Amerikakoa, eta azalduko dut zergatik sartu dudan hor, eta Angela Davisen proposamena, teoria ere, azalduko dut pizka bat. Eta honekin bukatuko dugu. Beraz, 4 atal dira, hori kontuan hartu behar duzue, eta gainera historiatxo bat dela klaseari dagokionez. Bueno, lehenengoa, Arregi Txillardegi auzia. 77an, Ricardo Arregi Aranburu idazle eta saiogileak artikulu bat karrikaratu zuen Jakin aldizkarian, gainera eskura duzue, orain web horrian. Izenekoa, barkatu, izenburua edo sozialismoa modan dago zen. Alegin sakon bat egin zuen, artikulua da, baina alegin sakon bat egin zuen Ricardo Arregik sozialismoa zer den argitzerakoan. Eta honetan klasea sartu zuen. Batir bat atal edo zati batean, zati luze batean, testu honetan, 5 mugarri azaldu zituen. Lehenengoa klaseak badira, bigarrena klaseak borrokan daude, 3. barkatu gizarte berriak langileengandik etorri behar du, 4. klase batasuna derrigorrezkoa da, eta 5. bere hitzetan, dena, produkzioko ondasunen herriaren jabetasuna. Hauek izan ziren puntu nagusiak. Ez dakit, denbora, material gehiegi daukat, eta moztu behar dut, beraz, telefonoa aterako dut. Bueno, oso garbi utzi zuen Ricardo Arregik klasea beharrezkoa zela, politikan, teoria politikoan. Eta batir bat Euskal kasuan, Euskal Herrian edo Euskadin bernezait. Lehenengo atalean edo zatian klaseak badirela, alakse argudiatu zuen, hori bai, jatorrizko aipamenak euskera zaharrez utzi dut edo utzi ditut aipamenak. Beraz, ja hemen hizkuntza ere beste gako bat da, eta euskera garaikoa da.
eta nabari da batzuetan, bueno, izkeran eta bar berezia da. Bueno, alak zioen Ricardo Arregik, klaseak gizarte kapitalista edo neokapitalista guztietan zutik jarraitzen dute, eta klaseen arteko diferentzia ez dago batzuek asko irabaztean edo besteak oso gutxi, batzuek gutxienak produzioaren ondasunak bere menpean dituztelako, eta besteak gehienak hortatik urruti gertatzen diralako. Politikan ezin diteke jokatu kondizionamendu soziologiko hau ahaztuta, gainera errealitate hori ez da berez aldatuko, gutxiago produzioko ondasunak menperatuta dauzkatenak, sozialista den batek hemendik hasi behar du. Gaurko gure gizartean klaseak badira, klaseen arteko diferentzia produzioko ondasunei dagokionez egiten da, eta situazio hori ez da berez konponduko gutxiago goikoak. Halak zioen, beraz, deskribapen sozial edo soziologiko bat dugu klasearekin, aldi berean aldarrikapen politiko bat ere agertzen zaigu. Biak batera. Gero, ez ditut aipamen guztiak irakurriko, guztiak eta asko direlako, baina bigarren atalean klaseak borrokan daudela, jakina bi klase dauzkagu, langileria eta burgesia, eta dialektika, dinamika agoniko batean agertzen zaizkigu, bata bestearen kontra edo aurka, eta borroka beharrezkoa da. Beraz, hori ere beste ezaugarri bat da puntu honetan. Hirugarrenean, gizarte berriak langileen gandik etorri behar duela, oso garbi zeukan aztergai hori Arregik. Herria erabiltzen badugu edo herriko politika egin nahi badugu, beharrezkoa da langileria abanguardian, hori ere garaikoa da, abanguardian jartzea. Laugarrena, nazioaren eta sozialismoaren arteko eztabaida da. Klase batasuna derrigorrezkoa da. Ricardo Arregi ezen dogmatikoa, nahiko irekia izan zen bere proposamenean. Hala ere, hemen atzean estalinismoaren itzala. Genukan batik bat, kontuan hartu behar duzue, garaiko Europa. Eta hemen, bai, aipamen bat irakurriko du, klasearen batasunaren gain mistizismo faltso bat izan dela ukatzerik ez dago, bazirudien batzuen esanak entzunaz, klasearen batasuna lortu ezkero gainontzeko guztia, hots, sozialismoa besterik gabe etorriko zela. Matematikalariak darabilkiten esanarekin, ordea, sozialismorako klasearen, langile klasearena noski, batasuna beharrezkoa dela, baina ez nahikoa. Eta orain saltotxo batekin, herri bakoitzak sozialismorako bere bide egokia izatea derrigorrezkoa da, baina naziotasuna klasearen batasunetik kanpo pentsatzea sozialista joera batean inola ere onartu ezin ditekeana da. Ez da honekin errealitate batzuek, egin behar batzuek besteak baino garrantzia handiagorik ez dutenik, horiek danak politika arazoetan klasaren batasunetik kanpo aztertzea eta erabiltzea bere biziko arrisku handi bat da. Beraz, hemen ja gatazka bat sortzeko arrisku bat daukagu. Eta oso ongi ikusi eta aurreratu zuen Ricardo Arregik. Hemendik sortuko da Txillartegiren kritika. Orain jarraian aipatuko dut. Baina ja, bosgarren puntua edo bosgarren mugarria Arregiren azterketan, produkzioko ondasunen herriaren jabetasuna beharrezkoa dela. Eta hori ahaztu egin da. Orain ezkerra
izena erabiltzen dugunean, eta hori izango da 3. atala hitzaldi honetan, dena sartzen dugu eta ezker klasikoa gauza bat izan da, edo 3 gauza. Kapitalari kritika, produkzio bideen jabeak nortzuk diren, eta 3. Klase borroka. 3 ardatz edo 3 gako hauek izan dira ezker klasikoa. Gero ja gauza gehiago gehitu dira. Baina, eta azken urteotan hori ahaztu egin da. Honetaz ere mintzatuko naiz. Bueno, labur biltzeko, Ricardo Arregi Aranbururen proposamen osora jotzen badugu, urrengo tesiak ateratzen zaizkigu. Bat, sozialismo batek klasen arteko ezberdintasuna aintzat hartu behar du, klasen arteko desberdintasuna produkzio bideen ezberdintasunean datza, 3. ezberdintasun horrek borroka bat kausatzen du, 4. jendarte berria sor dadin langileen borroka funtsezkoa da, 5. langileen interesa gizarte kapitalista aldatzea da, 6. aldaketa horrek klase batasuna eskatzen du, 7. herri bakoitzak sozialismorako bere bide egokia bilatu behar du, eta naziotasuna klasearen batasunetik eratuko du, 8. klase batasunaren helburua produkzio bideen jabetasuna da, 9. produkzio ondasunik gabe ez dago herriaren jabetasunik, eta 10. sozialismo horren ikuspuntutik sistema kapitalistak ez du herriaren egiazko jabetasuna baimentzen. Beraz, nolabait alakzi izan zen Arregiren ikuspegia. Urte berean, Txillardegik beste artikulu bat kaleratu zuen Jakinaldizkarian, marxismoa, ja ez sozialismoa, marxismoa modan egon zan. Beraz, ja tituluan edo izenburuan garbi daukagu zein zen Txillardegiren kritika. Hasteko, marxismoa estalinismoarekin lotu zuen Txillardegik, eta amaitzeko marxismo oro fede erligiosoa besterik ez zela. Bai estatu zuen Txillardegik. Kritika horren muina mundu kondairaren azterketan zetzan, Txillardegiren berbatan, eta orain zita edo aipamen bat, munduaren kondaira, marxistek besterik esanagatik ere, ez da klase burruka hutsaren kondaira hutsa. Klaseak badaude, bai, baina kulturak ere badaude, sexoa ere badago, biologia ere badago, geografia ere badago, pertsonen eriotza eta bizinaia badaude, eta etniak ere bai. Hauek guztiak batera biltzerik ez dago, mundua hori baino zailagoa da, ulertu ezina gaur gaurkoz. Denok dugu egia egarria, eta egarri legor hori dugulako hain zuzen arbuiatzen ditugu marxismoaren absolutukeria, simplekeria eta zazi azalpen batzuk. Munduaren eta kondairaren gakoa osorik daude gaur beltz eta ilun gure aurrean. Txillardegiren miaketa historikoan mundua anitza zen eta klase borroka erredukzionismoa baizik etzen. Munduko agerpen eta gertakari ezberdinak prisma txiki batetik behatzen zirelako. Klase borroka zen munduko kondairaren motor bakarra, hori dela kausa marxismoa alienazio hutsa iruditzen zitzaion Txillardegiri. Eta bukatzeko ja Txillardegirekin, sozialismoa ez da herrien kontra egiten, dio Txillardegik, herrien alde baizik. Beraz, burgesia internazionala bada ere, eta sozialismoak internazionala izan behar duen arren, atzerritar alderdi baten menpean jartzeak ez du zentzurik. Nazioa ez da absolutu bat, baina erresuma ere ez. Norberaren hizkuntza ere ez da absolutu bat, baina bertzena ere ez. Honela itzi zuen Txillardegik eztabaida hori,
tamalez handik gutxira Ricardo Arregi autoistripuz hil zen, eta euskarazko kulturan abagune bat galdu zen, honetaz mintzatzeko eta eztabaidatzeko. Bueno, beranduago, orain bigarren auzia, Sartre-Marx auzia, eta hemen kolonialismotik klase borroka nazionalera pasarte hori ikusiko dugu, Sartren eskutik. Burgosko epaiketa dela eta Sartrek hitzaurre bat idatzi zion Giselle Halimi abukatu eta ekintzaile feministaren liburuari, eta berehala zutik boletinean agertu zen euskaratuta, eta hortik hartu dut itzulpena. Normalean, elkartasuna adierazi zuen jendeak Burgosko jendearekin, esan ez, basakeria zela, frankismoa, faxismoa zela, eta bar. Baina Sartrek beste urrats bat eman zuen. Frantziako kolonialismoa kritikatuz. Euskaldunekin, Oksitanian, Algerian, beste leku batzuetan. Eta hori interesgarria da. Beste bide batez euskaldunen alde agertu zen Sartre testu honetan. Azteko, aipamen bat, demagun esenplu bat, hots frantsesei erakusten zaie alegia, dio Sartrek, Frantziaren historia gure probintzi guztien batasunarena baizik ez dela. Batasun hori erregekin hasi zela, ondoren Frantziako erreboluzioarekin jarraitu zuela, gero 19 akabera emateko. Hontan gogorra behar zela izan, hori ezan ohi zidaten eskolan. Gure hizkuntzaren osotasuna eta gure kulturaren universalismoa gurenean hain goiz heldu zen nazio batasunaren bitartez esplikatzen zen. Naiz bateko ala besteko izan gure ikuspegi politikoa, arazo hori ezin zitekean auzitan jarri. Beraz, Frantziako nazioa, Frantziako estatua, universalismoaren lekuan agertzen zen. Eta modu naturalez ikasten zen, bai eskolan, bai karrikan, bai ezkerrekoek, sozialistek, komunistek, bai konservadorek horrela ikasten zuten. Eta ez bairik edo zalantzarik gabe. Eta hori kritikatzen du Sartrek kolonialismo mota bat delako. Beste zita edo aipamen batean, eman dezagun erregezaleen absolutukeria elkar komunikatzeko era berriekin batera eta merkantilisten lege eta merkatu dirutzakin batera sortu zela. Eman dezagun erreboluzioak eta jakobindarkeriak garaiko feudal eta etnien azkenesiak saltatuz gero, ekonomiaren batasuna lortzeko aukera prestatu ziotela burgesiari eta baita ere etniazko jatorriari begiratu gabe, lasai asko armetan altzatzen zirelako. Kanpokaldean gudateak irabasteko modua, eman dezagun 19. gizaldiak errematatu zuela jokeria industriaren poderioz eta honek dakarzkien ondorioen bitartez, hots nekazarien kaleratzea, jendetzaren pilatzea eta ideologia berria edo nazionalismo burgesaren sorrera, eman dezagun baita ere gaurko batasuna osotara hartuta gaur egun gainetik dagoen klasearen betiko ikusmoldearen ondorio bat dela eta klase dominatzaile hau bidasoatik hasi eta Belgikaraino nun nahi berari dagokion tankerako gizon abstraktu bat modelatzen etorri dela. Betiko lege formal berdinez eta betiko obligazio egiazko ez definitua. Zeren demokrazian bait gaude, baina inoiz egiazko beharri izanak kontutan hartu gabe, ordea. Gaur kontu hauetaz ez da inor harturatzen. Beraz,
hauze izan zen Sartreren kritika, Frantziari eginiko kritika. Hemen interesatzen zaidana da, nazioa eta klasea batzen direla kolonialismoan, Sartreren ikuspegian. Azken buruan, kolonialismoa klase menperatzaile batek nazioa erabiltzen du beste talde edo beste komunitate bat menperatzeko orduan. Hori Sartreren ikuspegian. Beraz, arregi eta txillardegirekin sorturiko eztabaida, klasea eta nazioa, zeregin klasearekin, sozialismoan, zeregin nazioarekin, euskal nazionalismoarekin, abertzaletasunarekin, eta bar, Sartreren formulan beste aukera bat daukagu. Beraz, ibilbide honetan beste aukera bat agertzen zaigu. Sartreren testuan, klaseren auzia eta nazioaren auzia bat datoz kolonialismoaren aferan. Kolonia da lekua non klase esplotazioa eta nazio menderakuntza bateratzen diren, batak bestea mantenduz. Baina horrek erran nahi du, edozein konponbide ez dela onargarria. Klaseen arteko borroka geografia historiko batean ematen delako. Hemendik filosofo frantsesak bi ikasbide erakutsiko ditu, eta bi kritika izango dira gainera. Euskadiko alderdi komunistaren aurka baietziko du ez dagoela borroka kimikoki garbirik, eta Eusko alderdi jeltzaleren aurka argi utziko du errepublika berri bat sortzekotan azken honek sozialista izan beharko lukeela nazioarteko kapitalaren eta garaiko usako imperialismoaren menpean gera ez zedin. Hauxe izan zen Sartreren jarrera. Eta bi kritika hauetan oso garbi ikusten da zein garrantzitsu den kolonialismoaren afera, klasetik eta naziotik. Alderdi komunista zentralista zen, hori zen Sartreren kritika, eta gainera ez dago borroka kimikoki garbia Sartreren hitzetan, eta beste aldetik jeltzalei eginiko kritika da errepublika estatu berri bat sortzeko asmoz gai soziala, kasu honetan sozialismoa, hau da klaseen hautzia sartu behar dugula. Baina ja sortu baino lehen. Bueno, honetan ez dut gehiago aipatuko. Euskadiko langilearen historian, apika Euskal Herriko langilearen historian, baina naiz hainbeste esatera, ausartzen edo. Drama bat edo oztopa handi bat izan dugu, eta hauxe da langilearen banaketa edo zatiketa. Lehen aurreratu dudanez, Mario Naindiak Karl Marxen eta Engelsen manifestuan azaleratu zuen oztopo edo arazo hau. Eta gainera drama dela ezanez, hitzaurre honetan, manifestuari eginiko hitzaurrean. Pasadizo batean, aipain bat irakurriko dut eta gero pasadizo bat. Hauze baita, dio Onaindiak garaiatan, hauze da 1900 eta 80. Gero, en fin, ikusi behar da, Onaindiaren ere
historia edo biografia. Hauze baita Euskal Herriaren historiak daraman dramarik biziena. Eta ezkera bertzale nazionalista eta sozialista bat sortu izateak ezin izan du drama hori gainditu. Sorreran bertan, herri barrenean sozialista eta nazionalisten artean, bertakoen eta kanpotik etorrien artean nabari zen etena gainditu ez zuen bezalak zen. Naiz eta askok bestela uste izan. Eta komillak, bertakoen kanpotik etorrien artean, hor komatxoak edo komillak agertzen dira, eta komillak jarri badizkiet, jatorriaren gatiko etenduragatik ez delako egin dut. Ideologia mailako arrazoiren gatik baizik, naiz eta egia izan maila batean bederen etendura hori. Euskal Herriko langileri mugimenduaren sorreran, Ibai Zabal ezker aldeko mehatzetan jatorriaren arabeko arrazoiek sortua izan zela, baina egia da baita ere gaur egun ez dela etendura arrazoi horiengatik sortzen. Eta, honaindiak klasei buruzko arazo marxista klasiko bat maigaineratu zuen, alde batetik nekazariak eta artisauak gizarte kapitalistatik kanpo geratu zirela, eta talde sozial hauek Euskadiko historiaren 3 gerra karlisten protagonistak ere izan zirela. Beste aldetik, hiri industrializatu handietan, Bilboko Ibai Zabal ezkeraldeko auzoan, kasu honetan, proletalgoan tolatzen eta borrokatzen hasi zela. Ondorioa, lan alokatuaren eta esplotazio kapitalistaren aurrean herriko borroka 2 sektoretan banandua izan zela. Eta hauxe anekdota batean laburtu zuen honaindiak testu honetan, hitzaurre honetan. Alde batetik langile sozialista eta nazionalisten arteko liskarrak ia eguneroko gauza ziren Bilboko San Francisco eta Kortesetako auzo proletarioetan. Eta aldi berean, 1910ko hauteskundeetan Bilboko langileek Etxebarrieta finantziari handiari eta Salboz industri gizon nazionalista sonatuari eman zizkieten botoak. Horixe baita gertakari batean edo anekdota huts batean gauzaturik Euskal langileri klasearen drama. Euskal nazionalismoaren eta espainolismoaren arteko banaketa, baina beti burgesiaren menpe. Hori izan zen langilearen drama honaindiaren ustez testu honetan. Beraz, nola artikulatu klasea, nola artikulatu langileria ez da erraza izan. Beraz, dinamika konplexua da eta gauza bat da langileria edo langile klasea aipatzea eta beste gauza bat da hori artikulatzea eta antolatzea. Arazo hau, honaindiak adierazitako arazo hori, ja manifestu komunistan agertzen zaigu. Batzuetan modu simplean esaten da edo errepikatzen da manifestuan agertzen den esaldi bat. Langileek ez dute aberririk. Baina testu ingurua irakurri behar da. Eta ez bakarrik manifestuan, Marxen lan osoan ere bai. Baina, kasu honetan manifestuan, langileek ez dute berririk esaldia agertzen den paragrafoa alakze dio. Komunistei gainera aurpegiratzen zaigu aberria nazionalitatea ezabatu nahi dugula. Langileek ez dute aberririk. Ezin zaieken du ez daukatenik. Hala ere, proletalgoak aginte politikoa konkistatu nahi duelarik klase nazional izatera igo beharra du. Bere burua nazio bezala eratu beharra du. Bera ere nazionala da, naiz eta ez izan inola ere burgesiaren zentzuan. Eta hemen datzagakoa, nazionala ere bada. Beste gauza bat da, proletalgoaren nazioa ez dela burgesiaren nazioa. Marxek ontzat ematen du borroka nazionala klasetik, langilerearen interesak mantetzen diren bitartean. Are gehiago borroka nazionalean batzen dira tokiko borrokak, baina garbi eduki behar da burgesiaren aberriaren zentzua ez dela langileena. Eta jakina burgesiaren kapitalak dena iraizten duenez, langileek ez dute ez ondarerik, ez buru jabetzarik, ez da berririk ere.
kapitalismoaren merkataritzak muga guztiak gainditzen eta birrintzen dituelako. Kapitala universalismo utz eta ustua delarik, kapitalismoan nihilismoaren eremua da. Nazioen artean edatzen den merkatalgoa. Hori dela kausa manifestuan nazioarteko kapitalismo nihilistaren aurka langileen batasuna eskatzen da, baina nazioaren vektorea neoiz ahaztu gabe. Eta hemen beste aipamen bat, manifestutik hartua, noizean behin langileek irabazten dute, baina era igarokorrean beti. Borroka horien benetako helburua ez da berehalako emaitza lortzea, baizik langileen gero eta batasun handiagoa edatzea. Gero eta gehiago hasten diren komunikabideek industria handiak sortu eta toki eta erregio desberdinetako langileak elkarrekin harremanetan jartzen dituztenek laguntzen dute horretan. Batasun hori beharrezkoa zen, nonai izaera bera zuten tokiko borrokoa ugariak klase borroka nazional bihurtzeraino zentralizatzeko. Klase borroka oro, borroka politikoa da. Beraz, egia da, langilearen batasuna eskatzen dela, baina nazioen lekua ez dela inoiz ahazten. Beraz, batzuetan langileek aberrirek ez dutelako ideiatik internazionalismo universal utz batera pasatzen da, arazo eta dinamika hauek ikusi gabe. Eta hori ez da marxismoaren konplexua. Gero beste gauza bat da, Marxen jiteak edo kolonialismoan edo eta hor Irlandaren aurrean, Indiaren aurrean, Errusiaren aurrean, Poloniaren aurrean, bere jarrera ezberdina izan zen. Baina beti azterketa material batetik. Eta batzuetan bere jarrera aldakorra izan zen denbora. Hirugarren auzia, zer gertatu zen 80ko hamarkadan. Eta hortik aurrera, gero 80ko hamarkadan. Klasei buruzko diskurtsoa baztertua izan zen. Modaz kanpo edo geratu zen, zegoen zio bat, postmodernitatea sartu zen, honekin neoliberalismoa, politika ere zabaldu zen, baina honetaz Glokalia sekzioan jakin aldizkarian artikulu bat sartu nuen, aztertua delako. Eta klaseen arteko borroka ahaztuta geratu zen, bai komunikabideetan, bai alderdi handietan. Eta emaitza gure garaia da, edo egun. Orain, Sarrion Handiaren testu bat, aipamen bat irakurriko dut, Lapur bandenetik ala politika liburutik hartua, non deskribatzen digun nola geratu den ezker berria edo egungo ezkerra. Ziriza Podemos Bildu nire ustez gauza bera dira. Erreferentzia nazionalaz aparte, igual baten bati etzaio gustatuko batera ipintzea, baina nire ustez ezkerreko mugimendu horiek intentzio bera dute, baldintza, muga eta zirkustantzia antzekoekin. Konturatuko zineten itzaldian, itzaldi bazen, itzaldian zehar kidekotzat hartzen ditudala askatasun pertsonal eta kolektiboen aldeko gutasunak. Gai mugimendua edo etxea izateko eskubidearen aldekoa antzekoak dira nire ustez, dio Sarrion Handiak. Autodeterminazioaren aldekoak funtsean, jendearen askatasuna eragozten duten botereen kontrakoak. Nire ustez, Ziriza, Podemos, Bildu eta alako mugimendu guztietan badago injustizia orokorraren kontzientzia bat,
Eta badago gogo iraultzaile bat. Badago kapitalismoaren kritika sakona eta bizimodua ere aldatu behar delako sentimendua. Hau da, zibilizazio mudantza baten aldeko gogoa. Baina ez dago horretarako ez estrategiarik, ez pedagogiarik, ez dago baldintza objektiborik, ez subjektiborik. Nik behintzat ez dut ikusten imaginario kolektiborik horretarako. Hauze da, Sarrionandiaren ekarpena edo aipamena. Klaseak, egia da, agian klasea ez dela historiaren motor bakarra, baina klasea baztertu ondoren ez dago modurik, modu eraginkorrik edo kapitalismoari aurre egiteko. Eta nabari da halako diagnosian. Orain, Jose Azurmendiren beste aipamen bat, orain Hizkuntza Nazioa Estatua liburuan idatzitakoa. Etaren zikloa alaxe dio. Etaren zikloa amaiturik orain politika demokratikoaren arauetara bigundu gura bada, ordezkaritza eta bozketa sistemara batik bat, horren mekanikara makurtu beharra dago. Urrutiko helmuga izan liteke buru jabetasuna, baina hartarako estreina tresnak behar dira. Tresnak lortzeko demokratikoak bozak irabazi behar dituzu. Bozak irabastea izan beharko da jomuga hurbila, ordezkari ahalik gehienak sartzeko udaletan, diputazioan, jaurlaritzan. Ahalik gehienei interesatuko zaien programa atonduko da, kanpainetan adituen esanera jarri beharko da, eta haien gomendioko diskurtsoa paratu, seguru asko ez da oso nazionalista izango, eta diskurso horretan euskera ez da aipatuko. Politika demokratikoak bere imperatibo kategorikoak ditu. Ez da ezer berria, EAJ-PNV-ek beti ala jokatu duela esango nuke, eta alderdiari ez zaio gaizki joan. Nola doakio independentziari? Independentzia gura baldin bada, jakina zenbait abertzalentzat ere dakusagunez gaur ez baita independentismoaren ordua. Ezker abertzale iraultzaileak bere aldetik ezin izan zuen urrezko ahari larruaren kolkidaraino arribatu, bigarren nabigazioari ekin bide dio eta itsasoa lauso dago. Berlingo harresia erori zenetik ezkerrean, eta hemen dator salaketa, ezkerrean iraultzaren abanguardia monolitukaren tokian subjektuen pluralismoa eta bakoitzaren autonomia bedeinkatzen da. Euskararen borroka, independentismo iraultzailea, gatazka sindikalak, feminismoa, ekologia, abiadura handiko trenaren edo zaborren gerrak, errauste plantaren zaputza eta bar, dio Azurmendik. Herri borroka guztiok hortzadar batean biltzeko ideian. Asmoa ez da txarra pika, baina bat, mugimendu horiek denek euren egitasmoak eta jokamoldeak dituzte, horien suma edo ordezkaritza soia izatera mugatzen bada, bere proiektu nagusi bat gabe gizartearentzat eta euskadirentzat orokorra, ataza partzial horietan diluitua geratzen da ezkerra. Eta bi, bozkatze sisteman gutxiengo militanteon batuketak ez du gehiengoa ematen, Zentro Sozial Navarra militanteon gana erakartzen ez bada. Bozkatzaile gozabala irabasteko, PNV-ren taktika raskatxoarekin lehiatzeko proposamena alda independentismo ez abertzalearen plantamendua. Beraz, bietan, bai Sarrionandiarekin, bai Azurmendirekin, garbi geratu da egungo ezkerraren arazoa. Eta modu batez edo klasearen inguruko eztabaida eta horren garrantzia berreskuratu behar dira. Bueno, eta orain ja azkena. 5 minutu? Vale. Davis eta Angela Davis eta bestea emakumea, arraza, klasea egungo kapitalaren aurrean. Bueno, Angela Davis edo bere ikerlanetan ikasten da nola uztartu ziren
emakumearen zeregina eta lana esklabotza sisteman. Ondasunak baizik ez ziren pertsona beltzak esklabutzan. Emakumeak, gizonak bezala, lan unitate probetsugarritza jotzen ziren generorik gabe. Hori alde batetik. Alta, esklabo jabeen begietara emakume esklaboa lehenik eta behin bere jabearen langilea zen, lanaldi osoan bizitzazoan. Hori dela eta emakume beltz gehiagok lan egin izan dute etxetik kanpo, beren aizpa zuriek baino. Alde batetik pertsona beltz esklaboak, emakumeak zein gizonak berdin-berdin ziren zapalduak generorik gabe. Baina bertze aldetik generoa ere garrantzi handikoa izan zen esklabotzan. Emakumeak zigortzerakoan eta esklaboen familia desegiterakoan. Emakume esklaboek bestelako zapalkuntzak eta sexu bortizkeria ere sufritzen zituzten. Beraz, alde batetik generorik gabekoa zen, beste aldetik generoa ere aprobetsatzen zen, zigortzeko sexu bortzaketaz eta bar. Beraz, dinamika konplexu hauek aztertu behar dira. Eta emakume beltzaren leku historikoa eta horren eskarmentua ez da emakume zuriena. Eta ez daukat denborarik, baina beste pasarte batean diosku Angela Davisek gauza bera gertatzen dela emakume langileekin eta emakume burgesekin. Emakume langileen historia eta horren eskarmentua, horren erresistentzia ez dela besteena. Beraz, emakumea bakarrik ezanez, ez dugu gauza hundirik aurreratzen, subjektibitatea nola eratu den, edo nola sortu den, galtzen dugulako. Beraz, nolabait hause da, hobe esan da, hau nire laburpen traketxa da, baina hobe esan da Angela Davisen ekarpena. Bueno, aurten, martxoaren 8an, badakizue, lan usteko deia egin zela, lana usteko deia, feminismoaren aldetik, arraskatzua izan zela nolabait, 50 herritan suertatu ziren, lan uste hori eta ondoriozko agerraldia. Ez da emakume bat gutxiago ere goiburua izan zen, estatu batuetan feminista ospetsu batzuek manifestu bat sinatu zuten horretarako, Linda Martin-Alcoff, Cynthia Rutza, Nancy Fraser, Angela Davisek sinatu zuten eta beste hainbestek. Oso interes handikoa da testu hori, ezen feminismo korporatibo eta liberala Lenin feminism kritikatzen baitzen. Bide batez, homofobia, transfobia, xenofobia, razakeria, imperialismo, heterosexismo eta neoliberalismoaren aurkako ahotsa altzatu zuten testu hartan. Merkataritzaren, zorraren eta jabego harremanen indarkeria ere kritikatu zuten gainera zalantzarik gabe. Testuaren amaieran, kapitalismoaren aurkako feminismoa aldarrikatua izan zen, emakume langileen eta beren familien aldekoa ere izan zen. Printzipioz dena ongi zegoen eta bat, baina bapatean Ego Amerikako talde feminista batek kritika egin zion, deiari eta bukaeran guztiari. GLEFAS erakundeak, GLEFAS da Grupo Latinoamericano de Estudio, Formación y Acción Feminista, Amerika Latindarretik kesa bota zuen edo zuten feminismo mota horren jite kolonialistagatik. Borrokaren metodoa kritikatu zuten, lanustea iraultzai industrialetik eta Europako langilerearen borrokatik hartutako tresna zelako. Metodo horren legitimitatea langilerearen eta burgeseren arteko itunetik dator ongizate estatu europarraren markoan. Eredu horren erresistentzia sistema kapitalista zehatz batetik dator kapitalismoaren genealogiaren barruan. Klase borrokaren tresna izan zen, botere harremanen aurkakoa, langile klaseak eta nekazariek erabili zutena. GLEFAS
beste aldearen iritziz, testu inguru historiko partikular zehatz honen barruan, baliatu eta ospatu behar da lanustea. Baina gogorazten ziguten lanustea modu kapitalista bati atxikita dagoela. Kariben eta Amerika Latindarrean eredu hori ematen ez den bitartean. Lantokia eta lan alokatua ez dira era bakarra ez da nagusia ere emakume amerikar pobretuen artean. Eta alaxe, gazteleraz daukate aipamena, baina, gero euskaratuko dut agian testuan, baina gazteleraz irakurriko dut. Pensar en las compañeras que no pueden parar, las que por necesidad venderán en la marcha feminista del 8 de marzo, las que el día de la huelga convocada estarán sembrando, cultivando o cocinando el alimento que comeremos las que ese día paramos. Pensar en las compañeras que amplían la lucha por el buen vivir a través de la autogestión y el deshacerse de todas las formas de vida auspiciadas por el capitalismo. Pensar en las que están ahora mismo en la calle haciendo labores de servicio, incluyendo las trabajadoras del sexo. Pensar en todas aquellas que junto a sus compañeros subalternos serán responsables de que el mundo siga girando y la vida siga siendo posible mientras nosotros paramos, debería llevarnos a preguntar: ¿de qué manera estas estrategias definidas por un pequeño grupo privilegiado debilitan o no las variables estructurales de opresión que hacen posible la violencia hacia las mujeres que están en la escala más baja del privilegio? Hauxe izan zen kritikaren muina. Jakina, eta honekin ja bukatuko dut, jakina ez da gai erraza, azken martxoaren 8an lan egin ondoren etzera bueltatuz, hiriko autobus publikoa hartu nuen, emakume atzerritar hijito batek zerbait esan zidan autobus geltokian, baina ez nion berbarik piperrik ulertu. Berak ezekien ez euskararik, ez gaztelerarik, ez ingelesik. Autobusa heldu zenean berehala ulertu nuen zer nahi zuen. Nik bere txartela ordaintzea. Gero autobusean gertatutakoari buruz hausnartzeari ekin nion, naziorik gabe, hizkuntzarik gabe, klaserik gabe, emakume eskale horren eta nire arteko lotura kapitala baizik etzen izan. Emakume ez ezagun horrentzat, martxoaren 8 gainerako egunak bezalakoa izan zen, kapitalismoak markatzen digun egutegi komunean. Hauze da. Eskerrik asko, Ignacio, lan sakon honegatik. Orain ordurritxo bat hartuko deu, kafea hartzeko eta pixkat mogitzeko. Beraz, ordu erdi barru, izango dela 12 puntuan, segiko dugu. Barkatu, badakit luzegia izan dela.